Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi tamalez, gaur albiste triste batekin hasiko dugu saioa. David Beriain eta Roberto Fraile euskal kazetariak hilik topatu dituzte eta Burkina Fason. Beriain eta Fraile 40 lagunek osatutako talde batean zihoazen. Astelehenean talde armatu batek eraso egin zien, Burkina Fason eta Beningo Errepublikaren arteko mugaldean dagoen parke batean. Hasieratik, Burkina Fasoko gobernuak jakinarazi zuen 4 lagun desagerturik zaudela. Atzo Espainiako atzerri ministro Arantxa González Laiak eman zuen albiste lazgarria. Desagertutako 4 horietatik 2 euskal kazetariak dira. Artaoxako David Beriain eta Barakaldoko Roberto Fraile. Hildako kazetariak film dokumental bat egiten ari ziren legez kanpoko eizari buruz, erredaktore Beriain eta kamera lanetan Fraile. Orain hilketan nortzuk egin duten argitzea eta Burkina Fasotik gorpuak aberriratzea dira lehentasunak. Ez batez beste ez dira lan errazak izango. Gorpuak etxeratzeko prozesua korapilatsua izan daiteke, Afrikako herrialde horrekin dauden komunikazio eskasak eta pandemiak eragindako zailtasunak tarteko. Beriain eta Fraile kazetariekin batera, ingurumenaren aldeko ekintzaile irlandar bat ere hil zuten erasoan. Rory Young, Irlandako atzerri ministroak gaur baieztatu duenez. Gerra ugariren berri emandakoa zen David Beriain Argentina aurrena eta Irak, Darfur edo Afganistan gero luzea da kazetariak ezagutu zituen gatazken zerrenda. Prentsa idatzian hasi zen eta ikusentzunezkora egin zuen salto. 93 metros deituriko ekoizpen etxea sortu zuen amonaren omenez. Sari ugari jaso zituen naiz eta bere lagunei irakurri digun beti bizkarra eman izan ziola gizarteak eta sari honen arduradunek ari emandako ospe horri. Lan askotan bide lagun izan zuen Roberto Fraile. Ikusentzunezkoetan trebatutako kazetaria zen, eta azken urteetan nazioarteko gatazka ugariren berri ematera bideratu zuen bere jardun profesionala. Ondo ezagutzen zituen gatazkaren ondorioak. Sirian granada batek zauriak eragin zizkion. Guk ikusi eta entzun nahi ez ditugun gatazka kontatzen zizkiguten Beriainek eta Frailek. Ahotsa ez dutenei mikrofono aurrean jarri eta bidegabekeriak munduari erakutsi. Hori da kazetaritza ona. Hemendik gure doluminak familia eta gertukoi. Ezin dugu ahaztu lanean hil direla Beriain eta Fraile, eta paradoxa hain justu gaur apirilako 28 laneko segurtasun eta osasunaren munduko eguna da. Lanaren nazioarteko erakundeak aldarrikatutako eguna da, lan segurua, osasungarria eta duina sustatzeko. Gainera, lan istripuan eta lanbide gaixotasunen biktimak komenduko dituzte gaurkoan. 2021 baterako kanpaina krisiei aurrea hartzen, prestatzen eta erantzutean oinarritzen da. Laneko segurtasun eta osasuneko sistema erresilienteetan inbertituz. Bereziki garrantzitsua da hori, orain ikusten ari garen datuei erreparatuta. Koronavirusa aipatzera zindoa zen? Goiuri bai, aurtengo lanaren nazioarteko erakundearen kanpainak ezinbestean aipamen egiten dio COVID-19. Debemos cuidarnos, pongan mucha atención. Coronavirus, lávense las manos, háganlo seguido. Coronavirus, pónganse las pilas en lugares concurridos. Guk ordea efemeridei helduko diegu, saiatzen gara alde neurrian gure entzulei pandemia gehiegi ez gogorarazten. Esaten den bezala lehenengo kafea esnatzeko eta bigarren kafea gozatzeko, disfrutatzeko, beraz, disfruta dezagun elkarrekin. Y este es el rey de las cumbias virales, Mr. Cumbia.
Gaur gainera, egun euritsua goxatzeko han elukin dator. Aldia siguiente diskoa kaleratu berri du eta 3 abesti entzuteko aukera izango dugu. Ea ze kontatzen digun. Momentuz, aurreratuko dizuegu. Ukelelearekin abentura bat eduki du. Zuzinen protagonista, baina ni naiz gidoilari, ora honetan antzez lana. Eta musikaren aritik jarraika Iñakik proposamenak egingo dizkigu, azken egunetan lan berri ugari entzun ahal izan ditugulako. Eta kanpotiarrak tartean, Maia Beitiak Rosa Luxemburgoren bizitza kontatuko digu. Baina ez alezu esan efemerideak aipatu behar genituela. Egia, bai, bida, datu bitxi bat. Gaurko egunez, 2009an, txerri gripearen lehenengo kasua baieztatu zuten Euskal Herrian. Lehenengo kasu hori Bilbon eman zen eta pixkanaka edatzen joan zen. Ikastolen elkarteak ingelesa ikasteko antolaturiko sopelako udalekuan 11 eta 14 urte bitarteko 20 haur kutsatu ziren. Eta Nafarroako Aio herrian antolaturiko beste udaleku batean, beste 18 aurri eragintzien agripeak. Goiuri, hori ez da COVID-19, baina pandemia izan zen. Egia da. Bueno, a ber, barkatu. Eske, bida, hasi naiz efemeridei behida eta, gaurko jaiotzak baino nabarmenagoak dira. Adibidez, bat botako izuet. Gaurko egunez hiltzen Benito Mussolini, italiar politikari eta alderdi nazional faxistaren burua. Italiako erresistentziako talde batek atxilotu eta Clara Petaki neskalagunekin batera fusilatu egin zuten. Gorpuak Milanera eraman zituzten eta han buruz bera zintzilikatu zituzten. Hau bere heriotza publikoki baieztatzeko egin zen, baina mendeku keinu bezala ere, hilabete batzuk lehenago 15 partisano antifaxisten gorpuak zintzilikatu baitzituztenan. Otro vato l'invasor, un partigiano, porta mi via. Oh, vela ciao, vela ciao, vela ciao, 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 partigiano, porta mi via, que mi sento di. Eta gaurko egunez jaio zen Saddam Hussein politikari eta militar sunitar irakiarra, Irakeko diktadore izan zen 1979tik 2003ko apirila arte, eta beranduago 2006ko azaroaren bostean gizateriaren aurkako krimenengatik heriotz zigorrera kondenatu zuten. Agintari bat jaio eta agintari bat hil. Esan dizuet, gaurko efemerideak, ez diala oso divertigarriak. Uste du, bai. Txoin, nik badaukat bat. Bota. Ez da jaiotza, ez eriotza, baina nuste postuko zaitula. Gaurko egunez jaio zen Gasteizko gaztetxea. Eta zenbat pixatu zuen? Pixu da jente. 1988ko apirilaren 28an, Arabako patroiden San Prudentzio egunean, ordu bat aldera, 250 bat lagun atera ziren manifestazioan Farinasetik. Eta gaur egun Gasteizko gaztetxea dena okupatu zuten. Igo gara gaztetxera, gaur horretan arintzera. Guztia apurtu arte huezoa zelako etxera. Abaskaria prestatu, komuna desatatu. Dudanik San Prudentzioska ospatzeko atzo karakolak afaldu. Ara? Bai. Aizu bai, Iñaki, efemeridea usatu zait. Bez? Horrelasteko preste gaude orduan, ezta? Apirilak 28 ditu gaur, eta asteazkena da. Eta bigarren kafeak? 200. saioa du gaur. Epa! Orain uste dut baietz prest garela gaurko saioari hasiera emateko. Apirilak 28 ditu gaur, prudentzio guztioi gure besarkada bana. Asteazkena da eta bigarren kafeak 200 saio ditu.
Zuekin Iñaki Lasa etura, txaldeon. Txaleon! Goiuri ezeiz arandi, arratsaldeon. Celebration! Maia Beiti ere gurean da, arratsaldeon. Atzaldeon eta soriona. Eskerrik asko. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Ilurbide. Gaur arratsaldeak 4:10 ditu. Apirilak 28. Gu hemen 4 presuekin gozatzeko. Eta bigarren kafeak 200 ditu. Aizu, eta duela gutxi pasazitzaigun ba, apiriaren 21 urte bete zuela programak. Oentxo kontuatu nahiz, apiriak 28 gaur. Aste gura izango zen, ez? Gaurko eguna izango zen, aste azkena. Oye, mo... Iti guau, iti si no pasó. Disculpen usted. Arratxaldeko 4:08 bilutu, jogitorri bigarrek afera. Guztiok, Ai, guztiok. Eta bai, nahi gabe Ismael Serranoren dueinu eta hotxonek alako giro melankolikora horbiltzen gaitu eta alaxe abietu dugu saioa, alaxe abietu dugu batzuk goiza, aipatu bezala, bagar bi euskatariren eriotzorrek, pixket, zeu kontrakorik esan. Protegernos, mi guerrillera, no estará sola. Baina maitatzen jarraitzen dugu, gauza ugari maite ditugu, eta gure maite duten tarteari heldu behar diogu. Iñaki Lasa, zer da, zein da zure maite duta gaur? Ba, ni gaurko maite dutakin oso pozik nago. Bai. Asko maite duzu, zure gaurko maite duta. Bai? Wow. Meta maite duta. Wow. Kontua da, kontatzen zarenean lagunek eta konfiantza dutela zuregan, edo beste jendearen gan, eta ari desene kasua da, lagun bat daukadala bere lehenengo eleberria idazten ari dela. Wow. Eta bidali dit borradorea. Nahi dulako nire feedbacka. Eta arrotasuna mandit asko postu nau nire feedbacka nahi izatea, benetan hartzea hor. Eta izugarrizko erronka da, ez dizut gezurratuko. Da Wordeko 84 bat horri ingeles ez iatzeta dago gainera. Wow. Eta erronka handia da, baina beak eman dizkit horra pauso batzu bezala zer nahi du jakin eta hasi nintzen atzo irakurtzen, eta hortxe asko gustatu zait hori nire laguna eleberri hori idazten egotea, eta nigan konfiantza izatea, ze gainera hau da lehenengo borradora, eta gero beste bi edo iritsiko dira, eta denak irakurri behar, baina kriston kontentu irakurriko ditut. Ze ona. Ederra. Nik maite dut kazetaritzak hunkitzeko gaitasuna mantentzen duenean eta kazetaritzaren bitartez maite dituguna komentzeko gaitasuna erakusten denean. Eta gaur goizean, David Beriain eta Roberto Fraileren eriotza jakin bezain pronto hasi naiz sarean horbila, eta agertu zaite Natalia Junkeraren artikulu bat, El Paisen sinatutakoa, eta izenburua zen David Beriain, kazetaririk onena eta nire lagunik onena. Eta kontatzen zuen La Voz de Galician, neska hau, Natalia Junkera praktika egiten ari zenean, dagoeneko Berein bazebilen atzerriko gatazka militarren bate kontatzen, eta orduzkeroztik zenbateraino izan diren lagun, eta ze hona izan den kazetari honen lana, baina batez ere, zenbatetan unkitu gaituen eta zenbat lan egin duen guri egia kontatzen saiatzeko egia lortzea oso garezi den tokitatik. Eta orain ere, egiaren bila eta egiaren borroko hortan joan zaizkie, Roberto Fraileri eta David Beriaini bizitzak, eta iruditu zait oso omenaldi xume eta polita artikulu oso labur eta zehatzean nola omendu duen Beriain eta neurri batean Fraile bera ere nola omendu duen kazetaritza egiari gero eta zailagoa den garai hauetan heltzen dioten kazetari hoien lana. Eta unkitu nau asko, eta uste dut David Beriaini egitea zeukan omenaldirik onena ere egin duela Natalia Junkerak. No estará sola.
Baina horrela jarraitu behar, gorko saio hau eta pixka alaitzen ere saiatu beharko dugu. Goiuri ezei zarandia, zein da zure gorko maite duta? Bi dauzkat. Bi? Venga, Bai. bat, gero mailak eta gero bueltan, rebote? Bale. Baina biak dia Madrileko autoskondekin erlazio dutenak. Jai ama. Baina, bat esangoet, lehenengo. Azteko. Ayusok esan du gaur, Madrid zoragarria dela, eta askatasun asko daula Madriden. Eta esan diote, baita zeatik da. Zuk bikote bat daugazu, eta ja ez da zure bikotea, osea, zure exa da edo bikote hoia da, eta Madrid hain da hundia, gero ateatzea da galea, eta ez dezula sekula topatzen bikotekide hori, eta hori dela askatasuna. Eta nik pentsatuet, ni bizi naizen herrin, ez ezkitolakoak pasatzen. Ze norbaitekin erlazio bat balin badaukat, eta erlazio hori amaitzen balin bada, 180 aukerak daude gero kalera atea eta pertsona horrekin topatzekoak. Eta pentsatuet gustatzen zaitela kalea atea eta lagunekin edo ezagunekin topatzea. Eta ez gehatu zehalako beraiekin eta badakizulako ikusi egingo dituzula, baizik eta atea kalea eta edo eskolako lagun bat edo unibertsitateko lagun bat edo zure exa. Baina kalea atea eta ezagutzen duzun norbaitekin topo egitea, aurretik hitz hartu gabe, maitu dut. Diaz Ayusori buruz ezin gauza handirik espero, baina frivolizatzen hasita, zentzugabekeria, ez? Zenbat emakumek sufrituko zuten Madrilen euren erasotzaileen urruntzea agindua betetzen ez delako, kalera irten eta ura topatu nahi ez eta topatzen dutelako, adibide traketxagorik emakume batek, edo pertsona batek, emakume izan gabere, ematerik baute duen. Bai, badu, beak bota ditu gehiago. Eta askaninde, askatasunan kontzeptu bera frivolizaten da dela. Hori ere definizioi, benetan. Behantzat, bai? Ero hori nahi dauzaldu. Noski. Bueno, había puntua. Estrategia hona da, Askatasuna komunismoaren bestaldean kokatu du, ez? Eta Ayusok horrelakoak botatzen ditu, eta orduan gehogu fijatzaia zein den beak esan duen azkeneko txorakeria, eta bitartean atzetik xorro ari dira beraiena eskuratzen. Lasai, altxako dugu horko programa, horrelakoren batean. Bai. Nik gero Maia Beitia, zein azere maite duta? Bueno, ni gaur goxin junaz gure eta toparot, topaixatxua solan derrepentin txokolate tabletak, bomboik, gentik lagazta zenak, eta gaur derrepentin pastel bat. Aparte liburu bateaz. Liburu ikusirotenin banekixin ja pastela zeinek erregalaztan, zabaldurot eta San Marcos opila. Kriston ilusinio jeizta! Txoin, baina zure urte betetzeguna da? Ez, baina nik egunero celebraten dut. Bale. Ez, baina justo lankidire Irun, Hondarribiku, eta ondala denporetatik naiztanela zoz erregala, eta asteburun okurriugakon, eta neure amabezutako morun, eizta erregalute, hain ilusinoi eizta salto kasinaz bulegun, eder demazauan, eta bi aukera neukazen dana neuk jan, ero konpartiu, eta askanin asko kostate baina konpartiu inot. Gure entzulei inbidi pixka emateko jarri dugu argazkia. Eske gainea biztatik, behixetatik zelan sartzen da, zelako kolorez bete eta arrautza gorrixakin, erdixan titxa bat, konpitxakor, zoragarri xera? Zoragarri. Azken maite duta dugu, garko saioa biatu horretik, eta Goiuri zuri dagokizu. Maite dut horri heltzea. Eta futbola ipatuko dut. Ai, ama! Futbola eta Madrideko hauteskundeak gaur zein naiz. Baina, irakurriet Marcelo, omen da jokalari bat. Real Madridekoa. Nahiko ezaguna. Tokatu zaiola hauteskundeetan mailean eotea. Eta pentsatuet, eta nola tokatu zaioan hauteskundeetan mailean eotea, ez dala jongo Londresa, ez dakitze partido, ez dakitze zerta. Egon behar du, hauteskundeetan hor maien, botok zen batzen. Lehentasuna hori du. Karo, eta, lehentasuna, derrigortuta. Eta, pentsatuet, ze ona, ni eta Marceloren artean, desberdintasuna handi bat, dala
dirua. Badakit, Beak dauzka milioi asko, eta nik bat behar ez. Baina pentsatuet, ni honitzen maien hauteskundetan, eta zuri, naiz eta 50 milioi edo gehiago euki, zuri ere egokitu zaizu hauteskundetan maien egotea eta txapada hoi jatea, ze maien egotea hauteskundetan. Ikusiko dugu. hori esantzun borboiak, legaren aurrean dena garela berdinak. Gure entzuletako batek esan digu, nik ez daukat ezertarako gogorik, gaur egun txarra daukat, dena gorroto dut, ez daukat maite dutik. Eta hori Ibilak esan dut, Arkakusu esan dio, bagara bi. Eta esan dio, guaizu Ibila eskatu kantu bat, eta guk alaituko dizugu, eta eskatu du, Willis Dramonen lehentasuna. Naiz eta Arkakusu dion veneno jartzea nahi duela, baina guk Ibilarik eso ingo dio momentuz. Miraka izkuntzabiltzea lirateke nola itzuliko dibertsitate Antonta besteen eskuak eta begiak Suizidatu diren langile altxatuak Mediterraneoan urperatuak errekuperatu ezinak Behin desagertua betiko galdua Itzaltzen den oro ez da berriz biztu Willis Dramonen laguntzarekin saiatu gara lehentasunak ezartzen, eta gure lehentasuna da entzuleak zoriontsu izatea, gure esku dagoena behintzat egitea. Eta zuek zoriontsu egiteko ez dakit, baina zuek gehiago jakiteko behintzat, badator maila behitia, oso gai interesgarriarekin. Geratu hor eta bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Maia beitiak barre egiten du. Rosa Luxemburgok ez da beste sarreraik merezi. Argita garbi Rosa Luxemburgoren inguruan aritu behar dugu, klase borrokari buruz aritu behar dugu, eta maiatzaren lehen agertu dugula ere aitzaki baliatu du Maia beitiak. Gaurkoa prestatzerakoan, Maia. Bai, eta ikusitxe jende askok egun txarra da karrela, eta espero hau txapandi ez isati, aldo benik eta haringarri xena ingorgo. Baina bai, Rosan bizitzi beran pentsakeri bada apasionanti. Maia, lenguan ekarri ziren hiru liburu totxo, tostoi, klasiko pixu,
Eta jendeak esan digu, ze ona lehengo egunekoa. Bai. Ze errex. Bai, badakit gainera, Arianeko lankideko izian ere heldu ziotela gai horri, maite bidarteren bidez, eta berreskuratu zutela, eta gozatzen aritu direla entzuleak, bai, hola, maiztasun puntu batekin, bai, oso ederki joan zan. Beraz, zu lasei, ziur Rosa Luxemburgo ere goxo inesteko moduan ekarriko duzula. Garrirot, Bai. Neunaz da txuleti garrirot. Eta gu veganuak. Serietasun pixka bat, saio hontan, venga, inigo, mesedez, iso. Alegin jukoaz, bueno, gaxak badiz erixuk, eta Rosak ze bizitza aukiban, eta bat ez zelan hil zan, eta ere zelan hil ben, esan hil berez, hilein ben. Eta, bueno, bizkate horren ingurun ari txuko gaz, ze oihartzun bere momentun, hain izan zan emakume kritiki, dana kritikaban, urte asko pasada bela kespin edo ilunpetan, ez dotzen nahi emonixan berak merezi bantokiz eta ontxe, azidiz beran obrak argitaratzen eta ezautza emoten, eta benetan ikusten da, 100 urte berandua, berak einman kritikak pilpilin jarraitzen da bela, eta oso, eta dakaz oso esaldi lapidaxuk, orduan batetik beran bizitzite pentsakeri aztertuko, eta bestetik katakrakek argitaratu ban, gartzelako gutunak Sophie Liebknechti. Eta amaingo pare bat pasarte irakurriko. Eta bai dilema moralatzen gazta, zemate arte gutun pribauk irakurti legitimu dan. Hori, bere garaxan hasiera-hasieran esan genuen bebai ez, autori eta bizitza pribau, pertsona morun zemate arte batea duzen, edo zemate arte banatu berdan. Eta egixera gutun pribaune melo izabaltzen baru erozer aldala topat, erozer justifikateko balixo da bela, ero bai beran obri injartzeko, ero kakazteko. Eta, bueno, dilema bat sortuztan, ez gaina lagun bate komentaztan, ja liburu erdixen eguala eta, eta jas neman jakin, jarraitxu, baina badaz pasarte zoragarrixak lantzeko. Bueno, orduan, Rosa, gure Rosa, maiatzak bata, langile borroka eta Rosa imprescindiblide. Rosa gorri amorune ezagune, baina esan iselan ipeo dutzu. Pazifik izan, oso pazifik izan. Eta marxismoa hitzan kritiki, eta gaina marxist izan, baina batzutan beran kritiki marxismutik kanpoak okatzen da, bai, hor Lenin gehatu zan, bueno, Lenin hor aurrez aurre ibilizen askotan, ez da bai datzen, eta adibidez beranara esaldixe, askatasune beti izangora desberdin pentsaten da benana. Bai, oso saldiona da. Ayuso, Oixe Samarron! Jaso zen, 1871 urtin, eta da justo Frantziko langilik Parisko komuni aldarrikatu baino egun batzuk lehenagoa, ez? Bizkat hor testu ingurun, Europan aidan beste iraultza eguazen emoten, langile klase antolatzen hasitxe eguan, eta bera polaki izan. Polaki, baina jatorri rusu eukan, eta zaparkatu, Poloniako zati rusuku zan, baina bera judixi izan, familixi judutarra. Eta oso brillanti izan, ikasi ban zuzenbidi, ekonomia, filosofia, historia, matematika, politika, eta gazte-gaztetatik hasi izan Poloniako Partido Sozialdemokratan paper importante bate jokatzen. Gero, Berlinia eskapaban, eta 1888an nazionalidade alemana eskuratu ban, eta Alemaniko Partido Sozialdemokratan sartu zen. Eta, Kautsky dala oso sozialista alemane ezagune, bisan arte iminibilizin marxismo ortodoxu defendiuten. Eta lehenengoko gerra mundu aiatekotan eguala, 5 hilabete lehenagoa, ondiokan oso jente egitxik ikusteban benetan gerrin peligro. Eta Partido Sozialdemokrata alemanak gerran sartzi defenduin ban, eta Rosa horreaz iselan ipezauan konforme gerri iselan ipezauan justifikaten, eta berak pazifismo aldarrikatu ban, eta horrek egizera Partido Sozialistatik urrundu imanela. Orduan, sortu ban Karl
Liebknecht, eskezlako apellido gatxe benetan, Liebknechteaz sortu ban Liga Espartakisti eta 3 urte berandua Alemaniko Partido Komunisti bihurtu zen. 1919an egon zan altxamendu sozialista bat, berak ez ban bat etxen horreaz, baina, ez eguan ados, baina, lagunak ez traizionatearen, bazkanin bat egin ban, eta bertan gabaz, Freikorps izeneko injar paramilitarrak hile hemen, lehengo, sekuestra ben, kulatazuk emotzen, eta erokotxe baten sartute, buruntiru emon, eta beran gorputze Erlineko errixure bota ben, beranana eta Karlena bebai. Gaur egunin Berlinen beran gorputzea gertu santok izan plakatxu bat da ipinitxe. Eta hemen gustaten gazta komentati, Berlinen gaur egunin beharriroi palazixo reala eraikitzen da biz, ez da, baina hon 10 urte, eguan palazixo reala, eta Rosak 1919an bertatik, beran askanengoko diskursu, hil aurreko diskursu bertatik emon ban. Eta gero hilen ben, komunistak etorri zin, hori palazixo reala bota ben, baina, klaro, esan ben, komunista dedikazin dana botatea, eta esan ben, baina zelan botakau, Rosak diskursu emon, balkoi, eta orduan behin balkoi mantendu, eta atzin, olako bloke sovietiko soso kuadrau batein. Eta total kontrasti izan, 10 urte, gaur egunen barriroik palazixo eraikitzen dabiz, esan dako morun, baina 10 urte, behiko mine motean, esan urrezko balkoi rokoko bat, eta atzin, bloke sovietiko. Eta esplikazioni bakarra zan, ezinela trebiu Rosan balkoi botaten. Hemen abile, Googleekin borrokan, baina... Ez que ez da, neu egin una, baina ze bera balkoi topalaike, baina palazixuaz da, ez, oso esanguratzu zan, ze nazte borraztein ben komunistak orkasun. Endulikon 10 urte egon bazin Berlinen, bate paino gexaua jakingo rauz herri buruz gabizen. Eta Rosan kasun, pentsarot, atzetik asti, esplikateko beran ekarpena zintzuk izan zen. Eta orduan galderire, zehatxik hilben, ero zeinek hilban, hobeto esan da, ze gobernu sozialistak eguazen. Eta injar paramilitarra, Freikorps, gobernuko adar bat zan. Orduan zan, gobernuk, ez dakiau zemate arte emon ban ordeni, baina bai ez banela isebein hori ebitateko. Ze sozialistantzako bebai Rosak molesta etxe ban. Eta esan komeni beran askatasune, beran espiritu kritiku zabaltzen ibiltzi, hilbenin 58 urte ukazen orduan, ondiokan banaiko gaztizan eta baukan zer raporta, eta esan komeni. Egixera, bera eta Karl hile gero hor benetako ez dizinoi emon zanela Europa mailan komunista eta sozialistan artin. Gaur egunin bai banatzen douz, baina euran erixotzi arte hor, beti, ondiokan bizkan nazta ebizan eda hoiz izan zen benetako arrakali sortu bana. Eta, berane kritikak aztertzeko orduan, 2 punto aipatuko txuaz batez be. Ze Marxek, esate banze, kapitalismuk bere baitan sortzen da bela kontraesan ekonomikuk, eta horretxek ekarrikora bela kolapsu. Eta hau da oinarritxute Hegelen dialektika. Dialektika da, dakazu tesis, gero antitesis, da ero sintesis, ez? Dakazu gauza bat, eta justo beran kontraku sortzen dau, badidez. Burgesixide proletalgu sortzen da bena, beran antipodi sortzen da bena, eta gero horrek ekarrikora irautze. Osea, germena bertan barrun da. Eta hori de Hegel eta marxismo dialektikin oinarrixe, esango dugu, hori inkuestionabli kasi. Baina, antza denez, Rosak, nik irakurrirot, igual Hegel ez banela ondo ulertu, eta hori dialektiki handik eskapata, esaten dauze kolapsu torriko dela, kapitalismuk beran askuntzarako beti birdabelako eremu ez kapitalistak absorbiu edo janen birdauz. Eta orduan ez da bere baitan dakarrela kontraesan eta irautza, senoke dabil, kapitalismu dabil beste eremuk inbadiuten da azkanin eremu baik gehatzen danin, orduntxe kolapsu torriko da.
Horrek badakar, zelan, zentzunez, gaur egunin kapitalismu mundu guzti, planetiaz amaitzen dabil, literalmente. Kapitalismo amatxukora praktikamente jeixezgako ningeatzen konkistateko. Eta ez da bere baita, hori gero ez da bai datu laike, ez da, baina rosak, olanik irakurritxe rosak bai dakar errezoi. Eta zati, azkanin dana fagozitaten dau, eta ja ez da margenik eta urduntxe amatxukora. Eta hemen esan berde Leninei asko guztakon kritiki bezatzen oso ondo rosa, baina ez da kritika marxisti, marxismotik kanpoa zabiz. Porque beran oinarriz ez duzu onartzen dialektika bat danik. Zuk esatezu kolapsun oinarrizak kanpun da zela, orduan, bale oso ondo, baina ezaz marxisti. Eta azkanin deze ardurarotza kritiki marxisti izan ero ez izan, ez? Baina, bertan epokan bai emautetzen horrei importantzisi. Eta gero bestetik, Bernsteinek bebai marxisti zanela, enban revisionismun aldeko baulako aldarrikapen bat. Eta esaten dau, iraultzi, da bizazkanin eztabaidatzen sozialismuk zetorkizun eukikora ben. Eta Bernsteinek esaten dau, enberde revisionismu eta hori ez, pixkat partxi ipini. Eta Rosak esan dau, komo que partxi? Hori imposibilidez, kapitalismo moralki ez da ondo. Iraultzi etxa derrigortute gaz, moralki. Gero beste ez da bai da bat, horrek irautzek zer suposaten da. Benetan zer nahi rogu esan irautziaz, zer eta zelan emongo dan. Hori beste ez da bai da luze bat ala. Baina, hoxe da ez, Rosak oso liburu hona idatze ban, artikulo bat, erreforma ala iraultza izeneko, eta hor Bernsteini egurremotetza eskerreskuma. Zelako kanta romantiku, ez da? Ze politia, abiatu gara, The Red Army Choirarekin eta hortxe oso. Nik uste alaxeik eman zioela ezker eta eskubi Bernsteini Rosa Luxemburgok. Hola, gozo. Erromantizmutik ezkerta eskubi, plip-plau. Jo, bara gaina anekdota bat, bizkat beren isakeri erakusten da bena. Ez dut apunta pentsaten ez duztan elastirik emongo, baina olako kongreso baten, ez da, Jean Jaurès, olako izeneko bata. Justo esate ban, Rosa pilo bat kritikate ban, bera frantzesa, eta alemanez esan kongresu, eta ebilen Rosan idea kritikaten, eta Rosa egurremoten da. Pasaten da ze traduktorik, ezek izenela horren beste teknizismo, eta ez banela lortzen traduziuti. Orduan, Rosa bera esken izan, itzulpena etxeko, beran burun ideian kontra. Ztia zeuna. Ze crack. Zeuna. Artista. Bueno, ze koherente aldi berean, ez da? Bai. Hau nahi hau zu? Oi, bai, lo. Nola itzin gauza serioetaz eta paiazo kuadriat eman bigarren kafea. Ez que gaurko gunin ekilibri xutu pabirde. Behar genuen. Bai. Ez que hau seriedade guztiaz trataten baro, entzule bai gatuko zase. Ekilibri xo bilatu arranera. Zuk uste zugo juri zati zuen horrekaren bilan horbaiten gana jo maia bururatuko litzaizukela. Amodiotik, Luxemburgek, Bernsteini bezalaxe. Amodiotik! Venga, serio, serio. Ez, espero do serixuei, bez, ez talan temi pixkat infumabli bihurtu laike. Bai, ondo erizea. Bueno, Lenin eta Rosa, hor, amor rodio. Epe. Bai, bi punto batetik abertzalutasunan ingurun eukiben desadostasune, eta, klaro, kontutan eukirdo, komentaro emorun Rosa Polak izan, baina judixi isatik lurrarekiko edo abertzaletasunakiko ez beste relazioi bat sortzetzan, ordungo garaiko judixuk eukena, eta gaina Hannah Arendtek esaten dago ez beste judix amorun, nik uste dut barne ikuspegi batetik esaten dauze, ordungo judixuk ezinela ez polakuk, ez alemanak, ez rusu sentiuten zenoke, europeuk ez, orokorrin. Orduan eurak esate benin, langileok ez dugu aberririk, ero langileek ez dute aberririk, benetan siniste denela.
Eta hori ez, Rosa Igesen kritikadako nazelan, esan konturatzen abertzaletasunak jentin langilin gandakarren garrantzixaz. De hecho, berak, lehenengo gerra mundialan kontra horretxeatxik egon zan bebai, erizten gakonelako, zanela burgesixin aitzaki bat, toki desberdinetan jasotako langilik alkarren kontra hiltzen ipintxeko. Esateban, langile klasi abertzaletasunan gainetik egon birde. Eta gero konturatu zen, benetan realidadin esanela olanik. Karo, eske abertzaletasuna askanin berak ulertzen ez beste kodigo batzutan funtzionaten daulako. Eta hemen, Finlandian kasu nahi dut aipatu, ze Finlandia urte askotan Sueziko parte izan zen. 18. mende hasieran, 19. mende hasieran, 1800 pikun, rusuk hartu bene arte. Eta behin Rusiko urriko iraultza 17an emonda gero, Leninek koherenteki Finlandiai independentzia motzan. Eta Rosa azarratuen gakon eta kriston bronki botatzen, hori zelan. Abertzaletasunan aitzakitxan langile klasi ez, beste hor, gexauatan banatzi. Bueno, gaur egunin finlandesak ondiokan posten diz. Eta bestetik, Leninek berak gerri eta triskantzak bai justifikatez dituzen iraultzan isenin, eta Rosak ez. Rosak gerri ez ban iselan ipe justifikaten. Eta gainetik boteriaz esateban, boteriai buruz esateban ze ezin jala erosein presixotan gorde. Adibidez, jentik ise esateko ez dakarren garaipen baten Rosak ez ban sinisten. Osa, beti jentin parte hartze eta prentza askatasune hori etxe ban, bultzatze ban, eta defendiute ban, eta esate ban, bilur handi xaue motesta iraultza deforme batek, porroten jako iraultza bate paino. Eta berak ondiokan Stalin ez ban ezautu, baina gero ikusitxe marxismu zelan deformazan Stalinaz zelako errezo jeukan. Ze gaur egunin ondiokan ekialdeko herrialde askotan marxismu ezin jerakutzi, jentik dakarren gaur enguk ez, baina beran gurasuk eta aitona amonak eukira ben esperientzixin ondorixoz. Partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di... Zelago pose derra gabi zentzuten. Kusalezu. Se io muoio, do partigiano... Lenin, esaten da ze ekintza gixona zanela eta beti amatxuko banela politikan. Baina Rosak, beran buruez bane holan ikusten, kasi aksidente bat eristen gakon politikan amatxu isana eta politikan parte hartu isana. Eta esaten da ze bat ez beberan justizisi eta askatasun sentimentuk irainju espazitxu ezen, ez banela parte hartuko. Eta segurenetik dedikako zan botanika, zoologia, historia, ekonomia, ero matematiketa. Eta berake kautzkiai zuzendutako karta baten, esaten dauze, baten batek sinistu bikorau, ni istoixako zurrunbilun dantzan banabil, akatz baten ondorixoz dala, ni berez antzarrak esteko jasonitxan. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno ti diranno che bel fior. Questo fiore del partigiano. Eta nik kanpotiarreta ekarritxua zen pertsona gexenan murun, Rosa kartzelati pasazan. Eta kartzelan eguala edatzi zitzuzen lehen komentaru zen karta oso politxak. Eta pare bat, zati aipatuko txua, zegainia, hemen toparoten pasarte baten, pasan aztin, Iliadan komenta genuen bizi onaz, badakar loturi, bai. Bueno, nik irakurri ingot eta iaz eristen gatzuen. Bota. Hau bai euskera batun irakurriko rotela. Alaxe dago itzulita, ez da? Bai, eta ja gaina oso izkera aberatza da, eta hortik ondarrutarra asko kostaten. Badijo Amaia eta badator... Amaia. Beste izen bat jarri genion?
Enez Bai. batzen zin. Mirene. Mirene. Ni jasonen nahi nuen. Mirene, bale, badoa Maia eta badator Mirene, bale. Eskerrak atakaraki horrelako lanak eta ardurak ere hartzeagatik. Duela gutxi Hannah Arendten itzulpenaren inguruan aritu ginen, indarkeriaz, itziar diete ultzurrunek itzulitakoa, eta badakartzu katakraki esker, bueno, hola, pixuzko eta tajuzko liburuak ere euskeratzeko apostoli egiten dutelako eta ideie garrantzitsua daudelako hor euskeraz irakurtzea merezi duenek. Hori da, eta ez da gaina bakarrik itzulpena, bai itzaurri, bai azalpena, gero atzin iztegi txikitsu bat ator, oso ondo daz, ulertzeko benetan zer, rosak zer suposatu ban, eta testu ingurun kokatzeko, ze bestalan ez da ulertzen, testu inguru baik, ez da garzentzunik. Ordu nolantxen idino. Sonia, nik zugandik hurbil egon nahi nuke beti, zu distraitzeko, berbetan ala isilik egoteko zurekin, ez zaitezen berriro erori zure pentsamendu ilunetan, zure etxipenean. Zure gutunean galdera hau egiten duzu. Zergatik da dena den bezalakoa? Aurra zara oraindik, bizitza horrela izan da betidanik. Sufrimendua, bereizketa, nostalgia dena batera, den bezala hartu behar da bizitza, eta horrela ondo dagoela pentsatu. Hori da gutxienez nik egiten dudana. Hori lehen zatire porni izan, kartzelako gutunak Sophie Liebknechti. Eta hau idatzi ban, 1917ko apirilan 19. Eta nik bai ikustetzat, tetisek Akilesei izatetzen azlotute, ez da? Bizitsi, hoxera eta damorun hartu birde, eta... Eta, aurrea. Eta besti, oso zati, ezagunagoa dela esango neukea, eta ontsi ikusiko zu ezeatxik. Haude, maiatzak 2 idatzitxako. Baldakizu batzuetan pertsona ez naizenaren sentipena dudala, emakume irudia hartu zuen txori bat ala bestelako abere bat naizela uste dut. Azken finean lorategi baten txokoan nire etxean nagoela sentitzen dut. Hemen bezala edo zelaian belar gainean bezala. Erlastarrez inguratuta, gustorago nago naturaz inguratuta alderdiaren kongresu batean baino. Zuri esan diezazuket, zuk ez baituzu hau sozialismoa saltzen dudanaren susmorik izango. Zuk badakizu ala ere, nik nire lekuan hiltzearen itxaropena dudala, karriketako borrokan ala espetxean. Ez ekixena da 2 urte berandu hilko benela. Baina berak argi eukan oian esanela hilko, zarra izan da. Eta guk Armada Gorriaren ahots ederrak entzuten jarri. Kalink ari gara entzuten. Eta amaitzeko mezu itxaropentsu bat, ze justo katakraken hor itzaurrin esplikaten dau, hil besperan, 19. mendeko irautza sozialistan porrotan zerrenda bat etxen egon zanela. Eta idatzi ban sozialismo beti bir sortuko dala eta oinarri zabalauak eta zendu hauak lortuko dabela. Eta horrek bai emoten da bolan itxaropen bat, 100 urte berandua eta sozialismun idealak inoiz baino beharrezkoak doz, segu langile klase modun, ez dakau beste irtenbideik ero geuri danan alde borroka etxen dou, edo miseixa gorrixin bizitzea kondenata gongo gaz. Eta horretxeatxik, amendik gora aipamen bat, eta aitortza euran lan baldintzan alde antolatzen dizen langileai eta borrokan dabizenai, eta bebai euran borrokin bitxartez, sistemi bera zalantzan ipintzen daben borrokai, zaintzak erdigune ekarri nahi dabenak, diru publiku zelan bideratzen dan zalantzan ipintzen dabenak, eta hori eztabaidi eta pentsakeri erdigunin ekarten dabenai animo asko, gora maiatzaren bata, eta danok manifa.
eta gure entzule batek idatzi duen bezala, ze oso ondo labur bildu du. Joe, ze top gure Rosa. Eta jazta. Hola, hitz potolori gabe. Jazta? Arratsaleko 5 izateko 11 minutu falta diren honetan aurrera egin behar dugu, baina maila beiteari eskerrak eman behar dizkiogu. Baita indarra ere, egun potolak dituzue borrokan, maiatzaren bat ere hortxe bueltan da, eta borrokak pilatu egiten dira. Zoritxarrez, así que indarra. Eta bakotxan borrokak danon borrokatiz azkanin, así que danok bate aurrea. Datorren arte, Maia. Eskerrik asko. Adio. Lo mío nuestro, hacemos un huerto de sueños, comiendo sueños, salvando el mundo, toda la rosa de Luxemburgo, toda la rosa de Luxemburgo. Estábamos todas cantando en la plaza del pueblo, Mario saca la guitarra y Andrea huele a beso, irremediablemente azul se está tornando el cielo y nos queda cuerda y cuerda y cuerda para subir a verlo. Lo tuyo es mío es nuestro, hacemos un huerto de sueños, comiendo sueños, salvando el mundo, toda la rosa de Luxemburgo, toda la rosa de Luxemburgo. Qué suerte de habernos cruzado y nada más, espero no volvamos a cruzar. Y al final paramos el minutero, el secundero éramos nosotros mismos, de un impulso llegamos al cielo, en pecado nos lanzamos al fondo del abismo. Qué suerte de haberte encontrado y nada más, espero no volvamos a encontrar. En esta loca vida loca todo rima, la rueda de nuevo nos arrimará, mientras tanto yo te rimo todavía. Estamos en búsqueda de la armonía, cautiva en la sonrisa del azar, recóndita armonía. Jugamos con sus alas ese día y ella nos encontrará de nuevo descalzos corriendo, nos encontrará de nuevo desnudo al tiempo, nos encontrará jugando con la luna en los arroyos, nos encontrará y escondiéndonos de ellos, nos encontrará abriéndole causas al reloj, nos encontrará cantando deshora cualquier canción, nos encontrará bailando, riendo, bailando, nos encontrará valientes, sinceras, despiertos, nos encontrará y encontrándonos los ojos, nos encontrará armonizándonos, nos encontrará quedándonos dormidos en el cerro, nos encontrará al amanecer de nuevo, nos encontrará, que sí que no, que sí que no, que sí que no, que sí, nos encontrará. Segituan, Iñaki Lazaren eskutik, Goiure eta Biok ere, hortxe, gure aletxo jarriko dugu, baina musika nobedaetan murgildu behar dugu. Segituan garazoekin bigarren kafean. Gelditu makinak. Definizioz, ohiko tamainara, neurrira, indarrera edo garrantziara iristen ez dena da txikia. Baina zerk egiten du zerbait txiki? Korputz berean handi eta txiki adjetiboak gurutzatu daitezkela ulertu genuen mikroezegunekin. Eta eskala handituz, nanomaterialez ariko gara Miren Kajarabile ikerlariarekin. Begi hutsez ikusi ezin diren beste elementu batzuk ere digeritu beharko ditugu. Antibiotikoak kasu. Zer eragin dituzten antibiotikoek inguru giroan? Egokiena Manu Soto ikerlariak azaltzea. Plentziako itsas estaziotik datoz, bai Miren eta baita Manu ere. Jakina da, txorrota ireki eta ure irtetea ez dela miraria, sistema baten emaitza baizik. Zer dakigu ordea prozesuaz? Zein bide egiten du urak iturrietara heldu bitarte eta ustubidetik ihes egin ondoren. Uraren ziklo osatua azalduko digu Iban Zubeldia Añarbeko urakeko kideak. Nola ez diegu proposamenei leku egingo, Etxeun Arregiren musika ekarpenaren txanda dugu gaur. Behin aurkezpenak eginda, zergatik egon zain, abia dezagun gelditu makinaken 15. saioa.
Jada entzun gai duzue, Gelditu Makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Maia beiti agurtu dugu, baina noski, omen badugu gaur Maia agurtu, geroan Elukin etorriko da. Arkak uso galdetzen dugu, noiz datorran, Ba, Laister dator. Bueno, Laister dator. Akaso hemen da dagoeneko, baina dena ez dugu kontatuko. Baina horren aurretik musika gomendio heldu behar digu bigarren kafean, eta Iñakik uste dut hainbat berri badakartzala gorkoan. Bai, bakizue guri asko gustatzen zaigu, noizean behin bigarren kafeko entzulekin musika gomendiok elkar banatzea eta gauzatxo batzuk proposatzea, eta hortara gatoz gaurkoan ere. Gainera gaur etxea begira ingo ditugu gaurko proposamenak, konturatu garelako udaberri honetan makina disko eta aurrerapen abesti iritsi zaizkigula. Beraz, kilometro zero musika gomendioak egitea baino. Ados egongo zarete, ez? Bai. Bale, osea, gaur ere ez dugu Beyoncé hitz egingo, ez da? Nik gaur gauza esango izut, Iñakik esatuna. Bale, gaur ez, baina beste batean bai, bale. Bueno, lasai, ze gogotxuna Euskal Herriko artista hauen lanak ezagutzeko. Urtea berritasun askorekin hasi genuen eta martxo hasiera lasaixeagoa izan bazen ere, badirudi udaberriarekin batera loratu direla doinu berriak. Bai, Goiuri, bai. Gainera gaur gomendatuko dugun lehenengo abestia, labetik atera berri, baina berri dago, Zebero. Gaur, hartu guantekin bazpare, eskularrukin, gaur bertan aurkeztu du Roland Garces, bakarra libindarrak, sare abestia. Batxoekin urdia garbitzeko, denda hustu bat zuten ere. Beste batzuek kanta bat jarri zuten, jendearen eskuetan. Munduako larren kartzela den arren norbaitek izenaz galdetzen dizu. Zertan ari zaren gaur nola doan dena jartzen behar duzun. Balkoitik ez da inor ikusten, baina bakizuen. Entzuten ari zareten bezala, konfinamendu eta pandemia garaian girotutako abestia da. Kasunetan Peio Lizarraldek lagundu dio hitzak egiten Rolani, eta Oskar Benasek lagundu dio ekoizpenean. Eraz, entzun dezagun abestia. Baitek etxetik eskatu dien ere beldurra defendatzeko. Eta bigarren kafeko laborategitik pasatzen abeslari batek ere lehen albuma argitaratu berri du, Laister entzungo dugu. Bai. Akaso entzuleak badakin horren inguruan ari garen. Hemen aritu zen aspaldi oraindik bere diska noiz iritsiko zen garbi ezkenuenean, ordurako diskoa grabatuta bazuen ere, luz izan dute labean gordeta, baina ilun eta barre izena duen lan hori dagoeneko entzun gai du, Idoia Asurmendik, Idoia izenpean. Itxasoaren beste aldean eguna hiltzen bada aurkitu gaitzala baster eskutu batean
hasten du isilean. Kresalak busti ditu zure begiak. Itxasoari Sekulako hotxa daka Idoiak. Eta ze goxoa. Bai, abesti hau justu deitzen da Lo kanta. Eta esan dezun bezala da abesti bat, lasaia, goxoa, kulunka bat bezala da. Eta pianoarekin batera konposatu zuen abestia hau Idoiak, entzuntzen nahi gara pianoa. Eta justu esaten dezun bezala, zen horret besarkatzeko gogoa ematen duen bezala, eta lasai eotekoa. Baina, bueno, diskoak ez du bakarrika nola abesti lasai eortakoak, badauka beste estiloak, badauka pop rocketika hor gertu dauden abestiak, euskeraz abesten du askotan, gazteleraz badaude abesti batzuk ere, kolaborazioak ere hor topatu ditzazkegu, adibidez, Einaute Lorrieta kolaboratzen du hori kantu horietako batean, eta adibidez, sartu duen 8. abestia egin du Euskadiko Orkestrarekin, orduan da bere beste abesti baten bertsioa, Euskadiko Orkestrarekin egindako bertsioa, eta Idoiak hori ez da diskoaren azken abestia, Viejo Refranero, eta, bueno, Idoiak ditu 20 urte besterik ez, bere lehenengo lan luzea da hau, eta zalantzari gabe da gertutik jarraitu behar dugun artista puxka bat. Bai. Vuelvo a recordar una historia en blanco y negro, las palabras de un viejo refrán. Vuelvo a encontrar tu memoria escondida, esos ojos de cristal. Vuelvo a imaginar el baile en la plaza llenos de felicidad. Vuelvo a celebrar, cobarde quien no canta, gritaban los valientes caminando al carbón a trabajar. Los días en la sierra, la vida al azar, cantar y cantar, cantar para no olvidar que cantando se alegran los corazones, cantar a la vida y cantar y cantar y cantar. Nik erabestu nahi dut, baina eske jo, nire ahotsa eta claro, Idoiarena, bueno. Zuri ere oso politia dago, Juri. Eske, oixe entzun nahi non. Bide, nola entzuten dango Juri ahotsarekin. Cantar en la vida, cantar por la vida, cantar. Idoia Surmendi bera dirudizu Juri. Eskerrik asko. Bueno, eta guaintze, doinu hauen ostean zertan murgilduko gara. Venga, zen aizuko Juri. Ui, nik aukeratu zake? Beyoncé ez du balio. Bale, Beyoncé ez. Beyoncé ez? Hori bakizu? Zer entzuna ezu? Aukeratzen hasita beste emakume bat? Bale, noski. Bat baino gehiago ere nahi izatekotan, zegia esan, bera, Ekinek atera du 5 abestiko EP bat. Eta da bere lehenengo lana. Marenek disko bat argitaratu berri du. Ilargik bideoklip bat atera du orain dela oso gutxi. Baina, bueno, horiek aipatuta eta aukera gehiago daudenez, bi emakumek elkar lanean egindako abestia entzengo dugu, bale? Bale, ados. Kanpaiak? Hasieran bai. Hil kanpaiak.
baino zei antzuten. Gustatu zaite, baina. Gustatu zaizu? Bai, Ondo. zer da? Ba, hau da, Arima taldearen biluztasunez jantzita diskoko abesti bat. Biluztasunez jantzita. Bai, oximoron bat ematen doia, Ze izan- biluztasunez jantzi. Ze izan ona. Eta abesti hau zehazki da pentsamenduen biktimak. Paule Bilbao abeslariaz gain, Paule Bilbao da Arimako abeslaria, entzuten dugun beste ahotsa da Sara Sozaiarena. Ara? Azken alin Sara, ba, ezagit, leku guztietan dabil. Hor txega bere ahotsa entzun eta entzun, ze orain dela gutxire argitaratu du abesti berri bat, Sega Soundskiller taldeak, eta horre bai kolaboratzen du Sara, gordun, ba, azken aldin Sara eta Sara daukagu. Baina, bueno, a ber, Arira. Arima da Bizkaiko hirukote bat, eta osatzen dute Paule Bilbao, Gontzal Bilbaok, dala bere aita, eta Josu Gonzalezek, dala Pauleren bikotekidea. Eta jorratzen duten estiloa esan dezagu dala showgaze. Bakizu zer da showgaze? Ez. Ba, oker ezpanago, show oinetakoa eta gaze begiratu. Ondo zoaz, Inigo, ze hortikan dator musika honen estiloa, eta zerratikan showgaze edo oinetara begiratzea, ba, bueno, ba, estilo hau jorratzen duten taldek, erabiltzen duzte pedalera ugari, ba, luperra, distortzioa egiteko, kapak egiteko, eta, bueno, ba, horiek guztia jotzeko, ba, lurrera biratu berezu, zure oinetara, eta hortikan dator showgaze izen hori. Arimak, apirilean argitaratu du hilabete honetan, biluztasunez jantzita diskoa, eta, bueno, musikalki, hola, iluna da, baka dentsitate bat, eta nik aitortu behar dut, oraingoz, urte honetan Euskal Herrian argitaratu diren diskoen artean, ba, dagoeneko badakala lekutxo bat, nire kutxunen artean. Inigo, Zer? eman dezakegu primizia? Ze primizia? Ai, ba, ekainaren 2an Arimakoak gurean izango ditugula bigarren kafeko elkerrizketa akustikoan. Ba, esan ziteken bai, eta eskerrak esan duzun, ze esan duzu ja da. Paule Bilbao etorriko da, gitarrarekin eta pedalekin, eta hiru abesti eskainiko dizkigu, burua altxako duen edo ez, hori ja ikusiko dugu, lanak pilatuko zaizkio ez da. Bai. Arima eta Sara Sozaiari gara entzuten, pentsamenduen biktimak izeneko kantu honetan. Pentsamenduen biktimak aukeratzeko arrazoi bat izan dut, dela asko usatzen zaitela, Sara sartzen denean abestera, aldatzen dula abestiaren estiloa. Da, sarizatu bezala egiten du abestia, Arima izaten jarretzen du, baina gustatu zait, sarizatu pixkat egiten dulako abestia, bere kantatzeko modu horrekin. Ze bilak dira, badakate musika iluna egiteko modu bat, baina modu desberdina, eta uztartze hori, elkargeta hori asko gustatu zait. Ez du uztartze hori saritu egin nahi izan duzu, ezta? Hori da, ze ona! Ze ona! Ba, bueno, Bizkaiaretikan Gipuzkoara, zestoara, Espalak taldearen azken diskoa entzungo dugu. Haintxe bertan, ze hauek ere hilabete honetan argitaratu dute haien lan berriena, deitzen dela Kolpatu Topatu. Eta hauen kasuan ere, bigarren diskoa da, Arimarekin bezala, 2019an argitaratu zutelako Espalak izeneko lana. Salbu gauden lekuetan, bere agintzarrak sartu ezkero. Bihotza ustelduko zait, ez diot beldurrik antzatu. Bila bazatoz, ez nahi zontxanduko, etorri bengo, zuritxo iten nago. Bila bazatoz, ez nahi zontxanduko.
oihartzun dezente jaso zuten Einaut Gaztainagaren, Juanjo Berasainen, Unai Eizagirreren eta Janardana Iglesiasen taldeak. Eta horregatik bigarren lan honek interes handia sortu du, mantendu dituzte gainera rock edo punk rock doinoerik, riff gogor horiek ointxe bertan entzun ditugu abesti honetan, ez? Badaka indartasun hori edo sendotasun hori, baina badakatera pop bihotz bat bezala, eta gainera esango nuke igual disko honetan indar gehiago hartu dula, edo nahi dutze zait, pop horrek gehiago ikusten dela, pop dio danean ez eraten popa hori erritmo lasai bat, edo esan nahi dena da, erritmo dantzagarri batzuk, ez, rocketikan, dantzagarrira dijoan hori, eta nik uste dut, dagoeneko diskoa entzun duenak, badakila zerta zari nahi zen. Esan berriz pop. Pop. Badakizu ez egonten den mikroentzako? Antipop-a. Eta inakik pop esaten duen bagoitzen, mikroak pop egiten du. Bai. Bueno, pop. Horra bai. Bueno, eta esaten duen bezala diskoa entzun duenak badaki zerta zari nahi zen, eta bestek segituan ulertuko dute zerta zari nahi zen, entzuten dutenean. Eta bueno, gure proposamenak maite izan dituzulakoan, jarraituko dugu espalak entzuten. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Itxasoak aztura du zure izena. Operación Triunfo telebista saioan ezagutu genuen Ane Lukin. 18 urterekin programako partaiderik gaztena zen irundarra. Euskal Herrian bereziki oihartzun handia izan zuen Maialen Gurbindo txika sobresaltorekin batera ilargia kantatu zutenean. Euskara 4 haizetara zabaldu zuten Kentzazpiren abestiarekin. Euskarak ere badu lekurik Aneren estreinako lanean. Al día siguiente diskoko abestien artean Lisboa sortu du. Gorka Orbizurekin batera konposatutako Harribitxia. Euskal Herrian zuzenean kontzertuak eskaini ditu pasaden astean, eta gaur guran dugu bigarren kafean ukelelea besapean duela. Ongi etorri eta eskerrik asko etortzeagatik Ane Lukin. Kaixo, zer moduz. Arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafera. Ukelelea besapean ekarri duela esan duzuzuk, baina. Baina, Egi guzti ez dugu kontatuko. Edo bai, ikusiko dugu. Polleki. Apirila zure hilabetea dara ematen du. Ikusi apirilan ez dela jaio, baina apirila zure hilabetea. Al día siguiente diskoa aurkeztu zenuen, uste dut apirilaren 9an edengu horretan. Eta 15ean bira hasi zenuen. Bai, mini bira bat, osea, espero dugu kontzertu gehiago egin alizatea. Eta asteburu honetan jotzen dugu Vitorian, eta gogo handiak ditut Vitorian jotzeko. Bai, ez da. Eta nolako izaten ari da mini bira horretako esperientzia? Eski oso polita, benetan. Osea, ni egia esan da urdurin egoen. Zer nire lehenengo aldia zen, nire abesti propioak abesten nituela eszenatoki batean, eta osea, desberdina zen, guztiz desberdina programan egin nuenarekin konparatuta. Eta oso urdurin egoen. Baina eske benetan
behin eszenatokian nagoenean eta abestiak abesten hasten naizenean, burbuja batean sartzen naiz eta asko disfrutatzen dut. Benetan oso errealizatu bat sentitzen naiz. Eta publikoarekin harreman direktoa izatea, benetan, osea, Claro. ezin hobea da, eski orain arte, beti ateratzen dituen abestiak, baina eski kontaktu hori ez nuen. Orduan, orain izatea, orain kontzertuak egin ahal izatea, benetan zorte handi bat da, gainera. Gainera, zure kasuan kuriosoa da, zemendikan musikari asko pasa dira, eta askotan galdetzen diozu kontzertuen inguruan, zate, lehengo pandemia aurreko kontzertuak, jendea horrela, orain desberdina da, urrutigo daude, eserita, musukoarekin, zuk hau ezagutu duzu musikari bezala. Hau da zure normaltasuna. Eski, claro, nik ez dut beste zer ezagutu, orduan niretzat, ez daukat zerekin konparatzeko, orduan, niretzat ja da, perfecto. Claro. Baina, espero dut guztia bukatzean, eta benetako egoera sentitzean, esatea, vale, ahora sí. Imaginatu, maskarillak enduta danean, izango da. ¡Oh, increíble! Baina, orain oso pozik nago. Berdin dute nirenakoek, berdin dute zure. Eta gainera, zure kasuan ere kuriosoa da, ze hori, hasi berria edo aipatzen ari gara, baina noski, Operación Triunfo programa ere ontzinen, hor, jende asko ezagutu zintuen, orduan, hasi berria zara, baina ja, atzetik handakazu, zale pila bat. Claro, eske egoera ezoikoa da, ez? Osea, ez daukat esperientziarik, baina jende asko ezagutzen nau, eta nire lehen diska da, berez, osea, tokatzen zena berez zen, etxeko, osea, Iruñeko tabernetan astea gitarrarekin, Kalimotxoen truke, eta poliki astea, ez? Baina ni leku privilegiatu batean nago oraintxe bertan esposizio horri esker, baina eske ala ere ez da zer aldatzen, osea, lanari ekin behar diot berdin, musika berdin egin behar dut, osea, hasieratik hasi behar naiz, eta demostratu behar dut, hemen egotea nerea dela. Claro. Eta badagazu beldurra batzutan musika munduan aurre iritzi asko egoten da. Bai. Badagazu beldurra egotea jendeak esaten duela, hau otekoa da. Eta musikare entzun gabe. Osea, ez dut beldurrik, baina bai, amorrua ematen didala. Horrelako aurre iritziak aurkitzea gaur egun, eske absurdoak iruditzen zaizkit. Beti esaten dut begiratu musika eta jazta, osea, gustuko duzu, bai ala ez, eta jazta eta utzi aurre iritziak kanpoan benetan. Eske ezakit. Amorru handia ematen dit horrelako aurre iritziak egotea eta birritan demostratu behar izatea musika egiten ahal dudala, osea, eske ezakit. Bai, osea, nik ulertzizut amorru hori eman behar dula. Baina, osea, egia da gutxieneko bat direla. Bai, noski. Baina gero ere pasatzen da gutxieneko horrek zalaparta asko egiten dula. Bai, baina, orain arte oso pozik nago, ze benetan orokorrean impresio oso onak ailegatu zaizkit, eta benetan, osea, gutxieneko oso gutxienekoa izan da horrelako aurre iritzikin etorri zaizkidanak, orduan. Bai, gainera bazute sorteaz, aurretikan egontzen Amaia Romerok, eta berak Amaiak igual hautsi du pixka bat, zabai hori ez? Orokorrean, azkeneko programa hauetan, nik uste dut, bai Amaia, bai beste artista gehiagok, molde hauek hausten hasi garela eta gure musika egiten ari garela eta programa honi buruz jendea zeukan ideia hausten ari garela. Baita ere gure musika egiten eta ezakit. Osea, nik uste dut programa honetatik geroz eta gehiago ezakit nola esan. Que estamos rompiendo lo preestablecido, joder, es que no me sale la palabra. Bai, ez dela, lehenengo urtetako Operación Triunfotikan gaur egunera desberdintasun handia dago. Es que 20 urte pasa dira, gauzak aldatzen dira, eta industria ere aldatu egin da, eta benetan. Eta bestiak ere zuek sortzen dituzue, lehenagoian ez zen hainbeste perfil hori, baina aldatu da perfila, eta bai dala desberdina. Claro.
Dena den hori, Operación Triunfori buruz galderak egiten ari naiz, baina uste gure akatxare izango litzatekela zurekin elkarrizketa batekin eta denbora guztin horri buruz galdetze bakarrik, ze aldia siguiente diskotikan gauza asko daude, galdetzeko gauza asko daude hor, eta badibidez, zertan oinarritu zara abesti hauek sortzeko garaian? Pues nire bizipenetan oinarritu naiz, osea, nire konposatzeko modua beti esaten dut, osea, irekitzen naiz guztiz, nire pentsamendu guztiak, nire sentimendu guztiak botatzen ditut abestietan, eta abesti hauek nire urte hau kontatzen dute, osea, nolakoa izan den, zenolako azipena izan dudan, zenolako bizipenak, galderak, beldurrak, gertatu zaizkidan gauzak abesti hauetan plasmatuta daude. Bai, nuzet gaina abestiak entzunda eta letrak aztertuta ikusten dela hori, gero Goiurik emango dizu sorpresatxo bat ibili da hor aztertzen letrak, eta hor gehiago sakonduko dugu. Sorpresatxoa bezala saldu du Iñakik, baina... Azterketa da. Bueno. Opari pozoin duzu. Bueno. Eta diskoan ere kolaborazioak daude. Adibidez, Zararekin, Alberto Jimenezekin bai, Miskafinakoa, eukidezu aukera, lehenengo disko bat izan arren, jende ezagunarekin eta segurazki gustatzen zaizkizun zaleekin, musikariekin egiteko. Claro, eske ni bai Zahara, bai Alberto, bai Gorka segitzen nituen, osea, bere musikaren jarraitzailea nintzen, bere jarraitzaile nintzen. Orduan, beraiekin konposatzea, beraiekin abestu ahal izatea, beraiek nire lehen diskan egon nahi izatea, eta bere babespena ematea, nolabait, osea, niretzat amets bat da, osea, benetan, eta orainik ez dut sinesten halako sortea izan dudanik. Gaina gustatu zaidana, ez direla mugatu diskoan etorri, nik nire hotxa egiten dut, kantatzen dut anerekin batera, zurekin eseri dira eta konposatu dute abestiak zurekin. Eske guztiz ezberdina da, tori, abesti bat abestu eta bakoitzak bere irian, eta jazta, hai una mixtura, osea, nire ideia zen hori egitea gainera. Osea, hasieran ez ziren planteatu kolaborazio bezala, osea, bakarrik zen konposatzea eta niretzat ja hori bakarrik zen amets bat zen. Orduan, pues hori. Hasieran bakarrik zen bere etxera joatea, elkar ezagutzea, abesti batea ateratzen zen edo zeren batzuetan ez da ateratzen, baina eski oso erraza eta oso polita izan zen. Eta hori, biok osea, bi aldeak oso representatuta daude abestietan, orduan hori ere abesterakoan sumatzen da. Bai, gaina hori, adibidez, Gorka Urbizuren kasuan, nik ikusi dut, entzun dizut beste elkarrizetetan, hasiera baten, bakarrikan egin bartzula hori ez, komposizioan lagundu, baina entzala gertuko, eta bukatu du kantatzen, eta hasta bideoklipian, el pobre hombre, menditikan mendibulta eta dena eman dizute. Es que Gorka, osea, benetan, es un amor. Estoy enamorada de él. Benetan. Osea, musikazoa eta pertsona ederra, benetan. Zeona. Bideoklip hortako komentarioak irakurri dituzue? Jende asko esateu, da lehenengo, erderaz noski, baina, euskera zentzuten dudan lehenengo abestia, zuregatik euskera ikasiko dut, zuri esker, euskera ikasiko dut. Ez dut zer irakurri, porque soy un desastre baina. Bai, zuk esaten zenun bezala, ez badaukazula ez da erakusleio bat, edo postu privilegiatu bat, eta orduan jendean jarritu zaitu, eta igual jende horrek eluke entzungo abestia, ez balitz, ane zarelako, baina komentariok oso politia dira, euskera hitz hauek ikasten ari naiz, abestian entzuten ditudalako, eta ez dakin dungoa naiz, oso politia dira. Ilusian dia egiten dit, benetan. Argi zenekan sartu nahi zenula euskarazko abesti bat? Oso argi, oso argi nuen, euskaraz abesti bat diskan egon bazela gutxiinik. Eta argi zenuen ere Gorkarekin edo norbaitekin izango zela euskarazkoa edo ez? Osea, nire beldurra zen, ea nola konposatuko nuen abesti bat euskera, zeren momentu hortar arte bakarri gazteleraz konposatzen nuen, ez nekien gai izango nintzen ala ez, hizkuntza menperatzeko albezain beste, eta orduan nire ideia zen norbaitekin euskeraz idaztea elkarrekin. Eta orduan hasi nintzen artista edo talde euskaldunetan pentsatzen, eta Rikiren bidez, Riki nire ekoizlea izan zen baita ere, Berritxarren ekoizlea,
Gorkarekin egitea proposatu zuen, nik esan nion imposible, este hombre está desaparecido desde hace 2 años, Ricky, baina hori mirari bat gertatu zen, eta berarekin hori bakarrik konposatzea zen ideia. Baina gero, Bueno, hor, historiako gatu da. Ane Lukin esker berriro entzun dugu Gorka Orbizu beste. Bai. Eta bera oso pozik dago, benetan. Osea, gainera, etorri zen estudiora, gitarrak grabatu zituen, disfrutatu zuen asko, bai. Eta nik Gorka disfrutatzen zuela ikustean, izan zen, que guai. Bai. Ni atzo elkarrizketa prepatzen eginela, zure Instagram kontuan sartu nintzen, eta hasi nintzen argazkia bidatzen, eta Gorka stalker total. Gorka bihotza. Es que Gorka es, de verdad. Oberena da. Te voy a decir. Segitun sakonduko dugu urrengo abestiarekin, sakonduko dure Ricky Follnerrek diskonetan euki duen puntuekin. Vale. Baina uste dut momentua dela ere lehenengo abestia entzuteko, joko duzun lehenengo abestia, eta okerrezpo naiz, lo tipiko joko duzu, ezta? Bai. Bueno, badoa, Ane Lukin gure set akustikora bidean, eta segituan entzungu dugu ukeleleak lagunduta lo tipiko. Bigarren kafearen laborategian, gure elkarrezketa akustikoetan, Ane Lukin eta lehen kantu entzungai, lo típico. Quiero aprender a no vivir en el futuro. Quiero estar sola y no tenerme miedo. Estoy cambiando, mi vida no para de dar vueltas, vueltas y vueltas. Es como un tío vivo, no quiero marearme ni quiero bajarme. Me hace dudar de todo lo que sé. O creo saber, no sé si eso es bueno o malo. Yo quiero dárselo todo, pero entonces ¿dónde me quedo? Lo típico de yo te quiero más, o cuelga tú primero. Lo típico de ya no puedo amar más y al día siguiente puedo. Lo típico de las canciones de amor que cobran significado. Lo típico de lo que siempre he reído y mírame, ahora lo hago. Dicen que los olores son los que más recuerdos mueven y el suyo me acompaña siempre. Está por todas partes y yo quiero que lo esté. Pero si algún día se va, tengo miedo de lo que su olor puede hacerme. Su olor puede hacerme. Su olor
Beno, hortxe da, lehen kantua, eta gure elkarrezketa setera bueltan da, gaur traste gutxi, eta bide errexagoa du, Lukinek beste hainbat musikarik izaten dituzte batzutan hemen traste gehiago bidean, produkzioari buruz hitz egin behar dugu, diskorri buruz hitz egin behar dugu, baina lehenago konta eguzu ze pasa da ukelelearekin. Joder, una liada, madre mía. Es que jaitsi naitz, osea, ni etorri nintzen Bartzelonatik beste egunean, eta pues ez ditut giltzak. Osea, ez nituen eramaten giltzak gainean. Eta orduan, pues gaur, atera naiz etxetik, no seke, geratu dut Ferminekin, eta batean, jaitsi naizenean, digo, hostia, ukelelea, vale, igoko naiz, no seke, begiratzen dut riñoneran, ez daude giltzak, jo, joder, vale, pues deituko dut aita, ama, hemendik baldin badaude, pues giltzak emateko, eta jazta. Deitzen dut ama, no seke, non zaude, pues Esteian nago, yo, pero ama, pero ¿qué haces en Estella? Behar zaitut. Benetan, eta, pues deitu amatxiri, agian giltzak ditu, deitzen dut amatxi, ai, lasai, orain ekarreko dizkizut. Me llama al rato, ez ditut aurkitzen giltzak, y yo, Dios mío. Eta ez nekien zer egin, ja, osea, planteatu dut, denda batera, joatera, ukulele bat erosteko, eta Fermin esan dit, lasai, deituko dut irratira, eta ea baldin badaukate. Hau dena eskatu diogu, esateko, bigarren kaferen laborategian denerako daukagu soluzio. Oia, guk hemen daukau, Hemen txegenuken ukelelea, Istanbuletik ekarritakoa. Bai, turko. Eta baliatu darot momentua, nahiari irazu lagunari eskertzeko opari ura. Claro, bai, eskerrik asko opari ona. Berak Istanbulen eginako egonaletik bueltan ekarri zuen, eta bida gaur Anelukinek baliatu du ukelele hori, hau egin izateko. Berak bazekien, olako egun batako. Momentu bat egitxik gazela, ez? Baina esan diot, deluxe egin dio, bida ez du. Bai. Bueno, produkzioan murgildu behar dugu, ze aurkezten ari zareten diskonek badu atzean, ez? Sukalde lan bat, hor lanean aritu den jende asko, eta jende askoren artean izen bat, ez? Ricky Falknerrena, bueno, oso ezaguna dena, aipatu duzu Berritxarrakekin lan egindakoa zela, Zean Maisekin, Ken Zazpirekin, urte hauetan guztietan aritu da, Love of Lesbianekin, Sidonirekin, Kike Gonzalezekin, Egon Sodaren kide, bueno, hainbat eta hainbat proiektutan, nola iritsi zara haren eskuetara eta nolako izan darekin lan egitea? Pues begira, Ricky ezagutu nuen kuarentenaren erdian, bideollamada baten bidez, osea, eta de hecho gure lehenengo abestia Volver a mí izan zen, eta ekoiztu genuen a distantzia, osea, bera Madrilen zegoen, ni Iruñan, eta gure lehenengo abestia horrela egin genuen. Eta agia da, pues hori, urte honetan zehar, gure relazioa, pues, osea, batean, osea, komentatzen nuen lehen Ferminekin, batean, pues, nire, osea, no me sale, joder, barkatu, Zer zure, esan erderaz? Hostia. Miresmena? Ez. Lagun honena. Ez. Hostia, es que, bueno, nire anaia bihurtu da, koño. Nire anaia bihurtu da, urte batean, eta nik musikalki diodan mirespena, osea, izugarria da. Eta berarekin lan egitea, osea, oso polita, oso erraza izan da, normalean, zu konposatutako abestiak ekoiztuta gero pentsatzen zenuen bezala sonatzea berez oso zaila da. Eta Rikirekin lortu dugu. Eta horregatik oso eskertuta nago ze benetan bizka entzuten dut eta nahi nuen bezala entzuten dut. Eta bai Rikirekin, bai Martirekin, bai Davidekin, bai Xabirekin, osea, musikoerekin ere bai, osea, beraiekin lan egitea izugarria zen da, eta alako musiko eta artistekin lehen diska egitea niretzat amets bat da, bai. Musikari handiak, kolaboratzaileak ere bai, aipatu ditugu Zahara, Gorka Orbizu, Alberto Jimenez ari gara entzuten hemen zurekin, baina hor tartean bada desplazamendu handia, ez? Ukelelearekin konposatzen duzu, oinarrian, eta horrek sortzen du ez alako kantu oso soiak sortzea, ahotsak protagonismo eta indar berezia eukitzea, ia ahotsarekin konposatzea, esan daiteke, hor oinarri harmoniko txiki bat eukita, eta bapaetan hori guztia eraldatzen da, ez? Eta akaso lehenengo esperientzia hontan horrer bazegoen, ez da sustotik, beldur puntu batetik, ez? Nora doa hau dena, ez? Claro, osea, niretzat dena berria zen, esperientzia guztiz berria. Eta nik, konposatutako abestiak, ziren ukelelearekin, ere ahotsa, melodia eta letra, eta fin. Eta, claro, harmonia guztia
historia eraikitzean, niretzat, osea, abesti bat nola sortzen den ikustea, zenolako kapak jartzen diren, zenolako lana egiten den, hor bertan bizitzea, niretzat, nire bizitzako esperientziarik onenetariko bat izan da. Ez nuen beldurrik, ze konfiantza osoa nuen Rikirengan eta musikorengan, baina bai, galdera hori nola geratuko dira beste hauek, ni oso argi dauzkat buruan, baina eske agian ez naiz kapaza izango dauzkadan ideiak trasladatzeko eta aginan izateko orduan. Baina eske, ja te digo, jarri ginen lan egitera eta benetan oso erraza izan zen nahi nuen soinua bilatzea eta lortzea. Abia puntu horretan, sortze prozesu horretan aurkitu dugu, aipatu duzula, gurasoen oearen gainean, konposatu dituzula kantu asko. Imagina dezakegu, erdi pijama jantzita, pijama jantzita, erdilo, oea ingabe hor botata, ukelelearekin, abesti hauek sortzen. Zer du giro horrek aldia siguiente osatzen duten kantu hauek albidetu alizateko? Osea, eske ez dakit zergatik, baina kuarentenan hasi nintzen eta amaren oearen gainean konposatzen, eta orain beti etxean nagoenean beti jartzen naiz hor konposatzera. Eta ez dakit, eske benetan ez dakit ala zergatik, baina eske ja, ez mi sitio, ja. Gaueko 12 ordu batak Anelukin inspiratuta dago, ukelele hartu eta fuera, oean eretzako, que viene temazo! Imagina. Me matan, me pegan un sartenazo. Osea, beti izaten dago izeetan edo arratsalean, baina oso azkar konposatzen dut, benetan, osea, badatorrenean, Bai, egun berean bukatzen ditut abestiak. Osea, diskonetako abestiak guztiak egun berean bukatu nituen. Ez dugu egin nahi, baina egingo dugu, ez dugu bigarren diskoagatik galdetuko, baina egiten ari gara, batez ere konposizioari buruz galdetzerakoan, badakigu, ari zarela, gitarra eta pianoa, musika ikasketetan murgildu zarela azken aldian, bideragarri ikusten duzu balizko bigarren disko hortarako, etorkizunerako esango dugu, pianoan konposatzen hastea, gitarrarekin konposatzen hastea, sentitzen zara gutxi bera erosoia inguroietan? Hombre, hori da ideia, ikastea eta konposatzeko herramienta gehiago izatea, gitarrarekin eta pianoarekin gai izatea, laguntzeko konposatzerako orduan edo kantatzerako orduan, osea, hori da ideia, egia da, pianoarekin, bueno, zaila egiten ari zait bi eskuekin pentsatzea, baina, bueno, osea, horretan nago, ikasketetan nago, eta hori lortzeko lanean nago. Akaso urrengo single hortarako edo urrengo disko hortarako, datorrenako, Anelukin etorriko da bigarren kafearen laborategira, ukelela hemen izango duzu, baina pianoare prest daukazu. Beraz, ordurako afinatuta egongo da txukun, eta... Baita. Bueno, Chopin jo beharrik ez daukazu, Bueno, ez dakit, bigarren kantuaren aurretik galderaren badaukazu, Iñaki, Goiuri, bagoaz bigarren kantuaren bila? Bueno, orduan Anelukinek berriro egingo du bidea gure set akustiko hortara, eta oker ezpanaiz, lento eskeniko diguzu horrein izan, Aurkezpenik behar du, zaurli kontatu nahi diguzu lentori buruz? Ez. Entzulek. Motel eta bixi, biak batera dagoeneko prest daukagu gure set akustikoan Anelukin lento eskaintzeko nahi duzunean. El cambio
sanar. Y todo lo que quiero es escapar de aquellos que ignoraban lo que era amar. Y todo lo que quiero es olvidar ahora que por fin me he vuelto a encontrar. Lento me muevo, lento, lento el cambio es lento, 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 lento. Ahora que sé gritar, ahora que sé luchar, ahora voy a volver a Beno lento entzun dugu eta azken txampan murgildu behar dugu Anelukinekin gure elkarrezketa setean bueltan dugu dagoeneko eta orain sarraskiari aurre egin behar diozu, Sarraskia dator. Ai, barkatu, mikro etxe izut. Guazen. Sarraskiak badu dagoeneko bere berezko doinua, bere izakera propioa, eta helburua ez da beldurra sentiaraztea, baino horrela xe atera zaigu. Joder, pues menos mal. Sarraskia. Pero... Berriro. Berriz, mesedez. Arraskia. Baina noren hautsa da. Osa, norken zuen? Candido Uranga handia da, euskal aktore eta bikoiztaile onenetako bat, eta laguna dugu eta esan nian, Candido, asiratik abiltza. Norbaitek egingo balu sarraskia hitza eta norket, Candido egin behar du. Eta aurreko batean etorri zen, nengoan kasernako estrenatu zuten, eta venga, 3. bate. Sarraskia. Sarrekrea. Bai. Helburua etzan bigarren diskoari buruz galdetzea, baina galdetzen dugu, helburua ez da beldurra sartzea, baina sartzen dugu. Bueno, sarraskia da, azkeneko tarte hontan, letrak, aztertu esan behar nun, baina irakurri edo entzun egiten ditugu, eta letrei buruz galderak egiten ditugu. Eta orduan batzutan, gaiztoak izaten gea, baina gaur erabaki dut, txintxoa izango naizela. Osea, que Anelukini pelota diozu. Ez, bakizu zergatik? Zergatik. Lo tipikoetan mañanas viernes abestian kafea aipatzen duelako. Bi aldiz aipatzen du kafea, eta bigarren kafea da. Bueno, hori da, selektibidade atarian norbaiti bera jazpiko bat bialtzea bezala. Bueno. Ordu, nik ikusiet kafea gustatzen zaiola edo hasi dala kafea hartzen, zerbeza bezala. Bai. Eta orduan zalet, txintxoa izango naiz. Eta lehenengo galdera, igual da, tipiko egia, baina Lisboa bestian Gorantz Noa kantatzen duzu, orduan galdera... Ui. Ze sinkronizatuta goden. Orduan galdera da, Gorantz baina noraino, nun dago muga? Osea, ez ditut mugarik jarri behar. Osea, nire ideia da, nire ametsa da, musika egitea, nire azken eguneraino, jendea entzutea, eszenatokietan abestualizatea, eta nire lana izatea, osea, musikarekin bizi alizatea, eta jazta hori da nire helburua, benetan horrekin, munduko emakumerik alaiena izango naizela. Venga. Nota bilado, Venga, hurrengoa. Kariño abestia, gurasoei eskainitakoa dela irakurri dugu, eta ora aipatzen duzu, country abainino en el coche. Bai. Gurasoen erreferente musikalak zure erreferenteak bilakatu dira?
Pues modu batean bai, osea, claro, eske txikitatik horrelako musika entzutea, pues nolabait nire musika gustuak pues bideratu dituzte. Baina la ere naiz eta etxean musika mota asko entzun ditudan nire osea, asko gustatzen zait Spotify jartzea eta talde edo artista berriak aurkitzea, investigatzea. Orduan, bai, osea, klasiko batzuk pues nire aita eta amak erakutsi dizkidate eta pues nireak egin ditut baita, baina gero hortaz aparte nire kabuz bilatu ditut baita ere pues musika referente gehiago. Gero ikusi dugu, atentzia eman dit, letrak entzuterakoan, adibidez, lo típico abestian, esaten zu, estoy cambiando, mi vida no para de dar vueltas, vueltas y vueltas, es como un tío vivo, no quiero marearme ni quiero bajarme. Bai. Gero, mañanas viernes abestian, esaten zu, pero no sé qué vida podría ofrecerle porque no sé qué vida tendré. Eta cariño, en mi vida será un poco loca e imprevista. Wow. Bai, eske bide aldaketa, osea, bida. Bizitza aldaketa oso handia izan da niretzat, osea, pues, eta hori nolabait abestietan pues, ikusten da oso argi, eske begira, osea, hiru abestietan nahi gabe hori ikusten da bizitza aldaketa, bizitza ero honetan pues, murgiltzea nolabait zenolako pues, kalderak eta gauzak sortzen dizkidaten. Bizitza aldaketa izan zen Operación Triunfora jotea, baina izan zen baita etxetik hain gaztea jotea. Claro. Ez da bakarrik programatik ateratzea, baizik eta osea, 19 urtekin ja etxetik joatea, nire lana izatea, enbeste bidaiatzea, pues, osea, nolabait hasi egin naiz oso azkar eta tokatzen zena edo ohikoa zena baino lehena. Orduan pues hori ondorio asko dauzka, orokorrean oso onak dira, baina claro, pues aldaketa handiak dira eta nire gurasoentzako baita ere izan da gogorra azken finean. Bai, pentsatzen dut bai. Eta gero hartu ditut beste hola esaldi solteak abestietatik. Adibidez, quiero ir a cenar al chino de la esquina, no me entero de ninguna serie, vamos al parque a comer regaliz, edo quiero ir en tu coche escuchando cualquier cosa. Dia oso esaldi, ez dakit, egunerokoak eta arruntak, oida oso lurtiarrak. Bai. Horrela gustatzen zaizu horrela musika, ez dakit, puntu hori eukitzea, oso... Bai. Osea, gutxienez diska honetan erabilitako hizkera edo oso arrunta da, eguneroko gauzei buruz hitz egiten dut jendea, uste dut, osea, jende guztiari gertatzen zaizkio gauza hauek eta osea, eske niri gustatzen zait musika entzuten dudanean nerea nolabait egitea eta identifikatuta sentitzea eta uste dut hizkera arruntarekin errazagoa dela zureak egitea abestiak. Orduan, konposatzerakoan hori hizkera oso egunerokoa erabiltzen dut. Hurrengoan, etortze zarenean bigarren kafea hartzea, jungo gea gero txinora afaltzea deno batea. Txinarra okut olozan. Bai, oso. Ja, tio. Bai, oso. Baina gaitu zarrezkia? Gainditu du, noski baiet. Agurtu aurretik eta kariño entzun aurretik, uste dut Iñakik beste galdera bat daukala bai. Bueno. Nola esan dugun hasieratikan, hasi berria edo denba gutxi damakizula, galdera bat egin barregu da, non jo nahi dezu? Zein izango zen zure ametxetako eszenatokia? Osea, alde guztietan. Oraintxe bertan, alde guztietan. Tengo un mono que no me lo creo. Baina, hasi beti izandako amets bat, Iruñako Gaiarre antzokia jotzea izan da. Osea, niri antzoki hori, benetan, osea, txikitatik egon naiz, osea, balet egiten nuenean, bertan egiten genituen kurtso bukaerako, pues eso. Bai. Emanaldiak, bai? Emanaldiak, abes batzetan ibiltzen nintzenean baita ere, bertara joten ginen, orduan nolabait, beti egon da hor nire bizitzan zehar Gaiarrea. Orduan, asko gustatuko litzaidake, orain abesle bezala baita ere joatea, baina hori bizitza osoa daukat. Hortzeko.
Eta hor zinenean txikitan, ez zen, egunen baten hemen egongo naiz. Keba, ez, osea, musika eta, abeslari izatea niretzat, amets bat zen, osea, hobi bat, ez nuen planteatzen lanbide bat bezala, osea, niretzat pelikula bat balitz bezala ikusten nuen, amets bat ezakit, irreala. Eta orduan, gezurtuko nuke, esango banu, txikitatik izandako amets bat izan dela. Osea, benetan, ez nuen planteatzen erreala ahal izango zenik. Nik bukatzeko galdera badaukat. Pixkat, azkeneko galdera honi. Mistika jarri da, bukatzeko galdera badaukat. Da, azkeneko galdera honi seriotasun pixkat kentzeko. Zure belarritakoak Nutella poteak dira? Bai. Ai, ze guai! Eski belarritakoen friki bat. Belarritakoen friki bat naiz, badugu titularra. Jazta. Eski egia da, benetan, belarritako arraroak gustatzen zaizkit. Bihar Maria Romero Laspiro dago ez datorren astean. Datorren astean etorriko da. Bai, pena bada, ze ikarriko lituzke bestela batzuk. Azuriak Laspiro nahi bia? Nereak Maria Romero Laspironak dira. Eta, bai, Ane Lukinek Operación Triunfo Maria Romero Laspiroen belarritoka jantzi zituen. Ai, bai, egia da! Eski oso politak dira. Wow, ze kontrola. Ja. Nik ez nintzen horatzen. Bai, goiuri daki gorgo izan zego saldu ezun. Hau, entrevistat ondo prepatzea. Bai. Total. Bueno, es que igual guain da momentua aitortzekoa. Operación Triunfoko frikia naiz. Bueno. Iñaki da biak ezkenon imaginatu egiten. Sorpresa. Bai, ez dakiz zergatik. Aizu. Vale, ya está. Despedida. Ez gara dogmatikoak. Mikrofonoak itzali eta galdera batzuk inbertizkiot. Esan du kontzertu gozea daukala, así que abestia bukatzean, saio bukatuko dugu, eta gero igual, lagun batzuk ekarri honea, eta bai, jam session, Ane Lukin, mila esker, gaur gurera hurbiltzeagatik, zure kantuak ekartzeagatik, eta azkeneko kantu entzun behar dugunez, kariñorekin agurtuko dugu gaurko saioa. Entzulei ere mila esker, eta hor dago itzordua, bigarren kafearen bigarren saio egiten duzunean, pianoa prest izango duzu. Vale, venga, eskerrik asko zuei benetan. Arratsaldeko 6 gertu ditugu, baina agurtu aurretik, Kariño Ane Lukinen eskutik, nahi duzunean. Un beso en la frente cada mañana. Cientos de cuentos para dormir. Los 7 enanitos por todas partes. Cariño, no hay que mentir. Country a vainino en el coche. Vamos al parque a comer regaliz. Escribe, dibuja, canta tu arte. Cariño, lo importante es ser feliz. Que no me olvido que habéis estado, estáis y estaréis, que os llevo conmigo, que sois mi latido, que no me vais a perder. Es solo que ya soy más grande que mi maleta y que me queda
será un poco loca e imprevista. Y yo seguramente también. Kid Calm and Bigarren Kafea.